gaurkoan, jaio berri, zeru ezean, inpernuan tartetxo bat egotetik natorkizue, merezi duela esateko. Zarata eta soinua bereizten jakinezkero, merezi duela. Xoturik asitakoa bukatzen hasteko itzuli natzaizue. Eta horrela, zahartzaroko bidea duintasunez eramaten ausartzen direnen burumuin eta bihotzetan oroitzapen eder musikatuak sortu araziz. Gaur egun, gainezka dauden apatia eta desilusiotik urrun ausardiaz jaio eta azi. Hortara nator, hortara gatoz.